Gaur atsegin handiz aurkeztu nahi dizuegu Juana Bizkarra egonaldiaren lehenengo ediziorako hartutako lana, Ladies on Fight, hain zuzen ere. Eba Guerrero konpainiak sortutako dantza ikuskizuna urriaren 15-21 eta 23an ikusteko aukera izan dugu Musikebarrin, hemen bertan. Ikuskizuna programatzeaz gain, sortze prozesua ere hurbildu nahi izan diegu getxotarrei. Eta esperientzia horretan parte hartu dezaten zuzenean. Horretarako, hainbat ekimen egingo dira herritarrekin eta baita tokiko kolektiboekin topaketak sustatuz. Getxoko udalarentzat oso pozgarria da bestea honelako ekimen bat. Gure harrobiaren alde egiten dugu lan, egingo dugu lan eta jarraituko dugu, eta gure kolektiboen lana balioesten duena. Horrelako espazio bat izatea denbora luzez, bera esan du luxua eta gaur egun bada, baina hori izan beharko litzateke gure ez dakit esan, eskubidea agian, ez? Osea, azkenean ez baldin badaukazu espazio bat non eraiki, edo daukasun espazioa beti murriztua baldin bada, azkenean eraikitzen duzuna murriztua da. Ta honek ematen du aukera, pues esaten duena eba, ez? Beti arago joatea. Bai, daukazu aukera hori. Pixka bat joan testatzen gauza gehiago eta zerbait handiagoa egitea, eta ez dut esaten handiagoa bakarrik forman, ez? Baizik eta aberatzagoa barrutik.